bertsolita bat, hola. Eta gure deia zan, sotana kendu eta gure inspirazioa izan da Dream Girlseko pelikula. Orduan, pixka bat musika 80, 70 naztu deu, eta hor nahi genungu Tolosako garboa jarri, nik uste dela hoi behar dala, eta hoi da gure ideia. Erabakitzen gendenen, nola orduango notizi ezan pixka Donald Trumpen aukerak eta pentsatu gero aukera hona zala inautera egiten horri buruz parodia bat itea ez da, eta intentzioa da mexikarra daude dantzan, sartzen dira Donald Trumpen seguratak eta baztertzen gaituzte, gure horma jartzen digute, eta atzetik gaituzte Euskaldunak horma hori apurtzera ez da, eta guzti elkarrekin bukatzen dugu ez da, hori da pixka eta intentzioa. Ez da hoxe, eta ondo pasatzeko asmoz, eta disfrutatzeko asmoz. Urteak eta alamatzago inauterita honateatzen, taldean, hortxe azaroan edo elkartzen geha, bazkari batea, eta hori ideia jartzen dira, eta gustatzen dana, hori aurrea ateratzen dugu. Hortik aurrea azten geha, prestakuntzagin. Erropak, nola, nondik lortu, gero ensaioak, koreografia antolatzeko daukagu ideia handia daukana eta eskarrak horri gauzak atertzen ditugu aurrea. Antzekoak egiteko, gabonak pasata, astebururo, larunbatetan eta igandetan, topatzen gera, pare bat edo 3 ordu, eta jota fuego, aztera gera. Binen ideia erabakitzeko, tarnatuko nuen igual hilabete bat, ola gutxi gora, bera. Azken erabaki nian, da esan genuen erromatar ez duteratzea. Gutxi gora, bera, karruza da erromatar karro bat, zaldikin, aurren zaldi bat dago. Eta, lana bauka, berez lana bauka, desenden arte ningen nuen lana, esan dezakegu banatu deula lana, bai dantza, bai karroza, bai edo zer gauza, denen arte banatu dugu eta nik uste ondo eman deula. Ondo eman deula eta bentsat ni guain arte guztua. Chrysalis Night, siempre a la tienda. Eta ongizean egan, ondo akastu unarik diretan. Las olas son un poquito complicadas porque están hechas todas a mano. Tiene una estructura metálica, luego va con plástico, luego va con unas planchas pintado, luego lleva purpurina y luego lleva los arneses. La idea la cogemos entre todos y luego tenemos en el grupo Humanitas, que es el que ya idea las estructuras metálicas y todo. Somos 28 de todas las edades, llevamos ya un tiempo juntos y ahora hay chavales aquí que tienen 10 años que ya empezaron con un añito colgados en un columpio. Entonces los pequeñitos ya se están haciendo mayores y siguen. Izan da, prozesu antzeko adin nahi izan dugu, eta orduan santu zatea geha, eta santu diferentek dauzkau, pixkat, bromatan bezala, eta orduan guai ez
San Valentin ezatea gea horretikoa Cupido zela jantzita. Gea San Valentin moderno bat, Tinder bezala. Gure asmoa da, jendea gaur enparejatzea, ondo pasatzea etortzea jendea, da orduan pixkat nahi dugu, aurrako pegatinak eta pegatuz jendea juntatzea. Inauteri honetako zelestinoak izango gea. Lau dauzkeu denea, eta bat da San Migueleko botiak indaula iztenak. Gero dauka baita ere San Jacobo handi bat daukanak, eta azkenik Santo Tomas txerri antzeko bat indue, eta bueno, azkenen lauak naztin geha, eta giro honen hemen dantzaiteko ondo pasatzea. Kolorea ematea, eta daude batzuk jala super travesti, plateatuztaztela, eta etortzen dira animatzea guri, hasieran lotxea pixka daukagula eta hola, eta gero Kriston Festa kontatze deu, eta gea pixkat orgullo gehi bezala. Bi kuadria bildu gea, eta ideia izan botazio bat bezala, 5 ideia, eta mobileko aplikazio batekin botatu genuen, eta batea zan. Indute bakoitza antolatzaile bat, traje bakoitzeko antolatzaile bat. Eta hasiera baten dana txuria erosi, ez bazion kolorea, eta esprayakin margotu edo bestela teinitu, pintatu, eta, bueno, azkenen bakarrik batez antolatzen batzea, ez erosiago da. Hasi ginean, inauterin gaia atea genuen, da esan, bueno, jasi beharko deu. Eta bota genitun, bastante idea, zaparra bat bota genuen, eta junginan deskartatzen idea batzuk, eta azkenen zeudenen arte botazio batin. Eta botazio hau atera zen, eta esan genuen, bueno, jasi behar deu. Eta bakoitzak indu bere mozorroa, behak nahi izan duen bezala, bere ideiakin, eta hau atera da. Aldan bezala, geneukan idea gutxikin, bueno, saiatu geha pixkat iten, ez daki zen bat aguantatuko, baina, urtero ibiltze geha dantzan tema horrekin dena daukau respetu bat, eta urten zozketa atera da. Eta ni izan naiz dantza indunetako bat, eta, bideok ikusi, eta batetik eta bestetik, bazkenen hau atera zaigu. Asko ensaiatu dugu dantza ondo egiteko. Gure ideia etorri zen pelikulan oinarritu nahi genulako, eta okurritu zitzaigun hola eramate aurrea, eta pixka lortu duguna, hauxe. Egia zen gaude 3, kuadria batetik igual 10 pertsona, bestatetik beste 10, guztira 30 hola, eta hoi da, kuadria goitzetik 10 guztira. Honetan ja pentsatzen hasi ginen pixkati, ze mozorro, nola atera, ze dantza eta hoi, eta, hilabete bat, hilabete terdi, pasa dugu, nahiko lan iten. Printzipioz, hemen egon bazkal ordu arte, bazkaldu eta hoi hemen, jake egualdik lagundite egun, eta gero suposatzen zezeneta eta bihar arte martxan. Kuadrilla geha, eta hasiera baten proposatu genuen Frantziako turrez mozorrotzeko, baina gero juntzian suertatzen ideia desberdinak Tolosako bira egiteko, inauteritako, eta gero azkenen traje desberdinak sortzeko ez bakarrik ziklistanak, baizik eta azafatak, helikopteroa edota medikuk baitaren. Patrozina horrek eta ideia zen, metako horrekta bukaerako aitea, baina horren padarudi antzekoa, eta orduan patrozina horrek aldetu iteu, eta Euskaltel beharren Euskal Okel, eta horako, zakit, pixkat, toke karnabalero ematen, ezta? Esan beharra dago, aurten denboa desendekin hasi gehala. Aurreko urtetan apuratu goi biligea, baina aurten
ba ez dakit, duela 6 aste hola bai hasi ginela margotzen, eta bueno, denboa desente euki deu, eta, bueno, azken proiektoreakin eta albotako patrozinadorekin da, eta kolore hartuta, gero detaiek itea falta zan, eta detaiek bai inditeu azkeneko momentu, baina, bueno, kontentu gaude bukiatu gana egin, así que, a ver.